Buenos días. Egunon. Garro nago, berriz presidente moduan, mahaiburu moduan etortzera, aurten ere. Balantze moduko bat egitera gatoz, urtero legez, eta oso konpainia onean nago. Bi presidente dauzkat alboan, Euskal Elkarteetako presidenteak, APAFeko kide direnak, bide nabar. APAeko beste lankide batzuk ere zuen artean eserita daude, eta azken batean argi dezakete ulertzen ez den punturen bat, alderdiren bat. Azken asteok oso mugituak izan dira, bixi-bixiak izan dira. Jendea begira eduki dugu, eta guk ere zenbait adierazpen aztertu nahi izan ditugu, zenbait gertakari aztertu nahi izan ditugu, zuzenean guri lotuak. Adibidez, bezari buruzko auzian negoziazio bat egon zen, estatu mailako bi alderdiena, gobernuko presidentea izendatzeko, baina jakin izan dugu ez direla ados jarri, bitako batek, alderdi popularrak, hain zuzen ere, esan omen duelako, zehatze azaldu diguten bezala, aurka agertu da. 21% hori jeisteari uko egin dio zinema sektorerako. Galdezka aritu gara, ez dugu talka egin nahi gobernuko partiduaren eta zinearen industriaren artean, baina berriz ere, adierazi nahi dugu, ez dugula hori ulertzen. Eta gustatuko litzaigukela alderdi popularreko ordezkariren batek, hain zuzen ere, aurka dauden horietakoren batek, ze azken batean kultur industrien artean egon nahi baitu, gu 21%tik 10%. Tira, ordezkariek esatean nahiko genuke, esatea zergatik kontrako jarrera hori, aurkako jarrera hori. Eta kontrakotasun hori ez da zineren industriarekiko, baizik eta ikusleekiko, ikusleenganako. Ze hoiek joaten baitira zinearetoetara, eta hoiei egokitzen baitzaie bez 121% ordaintzea. Exhibitzaileen presidenteak esan zidan duela aste batzuk, hainbeste bilera egin ondoren, kexu garela txartelen prezioa dela. Baina berak esan zian azken urteotan, batez besteko prezioa salneurria €1 jetxi dela Espainian. Beraz, ez ditugu 21% gutxiago hartuko, horrezaz, gainera €1 murriztuko baldin bada, horrelako saiakera guztiak egin behar ditugu. Horrela lortuko baitugu ikusleentzako erakargarri gertatzea. Industriaren kasuan, banaketa, ekoizpena, exhibizio danak hartzen ditut barne hori adierazterakoan, eta benetako esfortzuak egiten dute,
ikusleen egoerara egokitzeko. Horregatik eskatu nahi diogu Alderdi Popularrari gurekin bat egin dezala eta modu sentiberan joka dezala ikusloien beharrei dagokienez. Ciudadanosek esaten zuen 21%tik 10%ra jaisteak horrek esan nahi zuela 59 milioi euro gutxiago jasotzea estatuak. Eta gurea bezalako estatu batentzat ez da hainbeste ere. Alegia, arazorik gabe, detailetxo hori izan zezaketen. Tira, hori da lehen puntua. Mahai gainean jarri nahi dugun lehen puntua. Jakin nahi dugu zergatik aurkako jarrera hori. Zergatik borondate hori, ez Alderdi Popular aldetik, baizik eta ordezkari batzuen aldetik. Zinearen aurkakotasun hori eta ez musikaren kontra, antzerkiaren kontra ez daukatenak, kirolen kontra ez daukatena, hor zerrenda luzea litzateke. Baina badirudi aurkako jarrera hori badaukatela gure kontra. Eta gai horretan sartu garenez, 21% gai horretan sartu garenez, eskertu egin nahi ditut zenbait jarrera, alderdi politiko gehienen aldetik. Papaek bilerak egin ditu, hauteskunden aurretik alderdi politiko guztiekin, euren programak aztertu ditugu, galdetu diegu, gure iritzia jakinarazi dizkiegu, eta aldekotasunak ere izan ditugu. Eta kide historiko batzuk zirkoprize izen jarraitzen diote. Digitala ez da zirkoprizera iritsi, ze digitala gure bizitzatara iritsi zenean, gobernuak erabaki zuen digitalaren kontu horrek industria ministerioan egoteko zerbait zela. Eta horrek arazo larria sortzen digu, eragiten digu guri. Ze sorkuntza garatzen da une honetan, baliabide digitalen bidez, eta ez bide kimikoetatik nolabait adierazteko. Baina oso aparte daude. Guk eskatu nahi genuke gure 3. aldarrikapen honetan gobernu berriak utz dezala ikaan kultur ministerioan beraz, kultur idazkaritzan utz dezala sormenarekin zerikusia daukan guztia. Ezin da sormena sailkatu erabilitako baliabideen arabera. Horrek aurrera egiten utziko liguke zenbait alderritan, baina gatozen 4. aldarrikapenera. Marko berriak behar ditugu, zinegile berriak txertatzeko, profesional berriak txertatzeko industria sinematografiko eta ikusentzunezkoan. Horregatik, gaur hasita eskatu nahi dugu partida berri bat, €1.000.000 batekoa, €1.000.000 eurokoa, ekoizpena diruz laguntzeko, web telesailatarako, eta formato narratibo berrietarako, hasi berrientzako. Gonbidapen bat daukagu, mahai gainean, Argentinako industriak egindakoa, non asko aurreratu baituten bide horretan, eta nik uste dute Argentinako industriak, Argentinar gobernuakin badezake, Espainiako gobernuak ere laguntza hori eskaini beharko lukela.
Laguntza hori Argentinan ekoizle gazteentzat ematen da, gazte sortzaileekin batera web horri bidezko telesailak egin ditzaten. Gobernu argentinarrak daukan plataformetako baterako. Espainian horrelako lan hildo bat izango bagenu, bi herrialdek elkar hartuta aurrera egiteko modu izango genuke, eta beraz, Espainian gazte sortzaileak industrian sartzeko modu izango lukete web telesail horien bitartez. Berriz ere azpimarratu nahi dut. Horretarako, ikan konzentratzea eskatzen dugu prozesu sortzaile guztiak. Berdintzaigu industria ministerioak regulazioa arautzea, mantentzea, adibidez telebista kanaletarako eta bar. Baina, ikusentzunezko lanek egoitza bakarra izan beharko lukete, inolako banaketarik gabe. FAPAE, ikusentzunezkoen ekoizleen federazioa, ere berregituratze prozesu batean abiatu da, datozen hilabeteotan ikusiko duzuen bezala, 4 helburu nagusi ditugu, batasuna, finantziazioa, nazioartekotzea eta formakuntza. Nire maikidei eskatuko diet azalpen batzuk eskaini ditzatela, balantzea eskaini dezatela, azken urteotan zer gertatu den zuei azaltzeko. Nola dijoan ekoizpena, kasu batzuetan kultura ministerioen datuekin bat egiten dugu, beste zenbaitetan ez, baina beti egon dira alde batzuk, zergatik beraiek neurketarako filmen kalifikazioa hartzen dutelako, ikarentzat film bat existitzen da kalifikatuta dagoenean, guk berriz ekoizpena neurtzen dugu rodajera eramaten denean. Niretzako bada beste alderdi bat garrantzia handia duena, autonomien estatu batean dago, gure konstituzioaren arabera hala da, eta horrek eragiten du, ikuspegi bat baino gehiago egotea. Ez dago ikuspegi bateratua eta bakarra, alderantziz, erkidego bakoitzean, estatua osatzen duten autonomia horietako bakoitzen ikuspegi ezberdina dago, borondate ezberdina dago, Espainiar zinema egiten dugu, baina horren baitan dago euskal zine, zine katalana, zine galegoa eta bar. Interesgarri jotzen dugu, beste begirada hori ere alegia, beste ikuspegi horien guztiak ezagutu nahi ditugu, Carlosek esango digu, baina lehenbizi Joseri entzungo diogu. Harin saiatuko naiz sakonegi sartu gabe zifretan. Zinemaldiari lotutako datu batzuk adibidez. Zinemaldian 60 Espainiar pelikula ikusiko dira, horietako batzuk koprodukzioa dira. Beraz, pelikula guztien 140 izango dira. Ataletara joanez, garrantzitsuenetara behintzat bai. 8 titulu ditugu, saio ofizialean 2 lehiaketatik aparte, 3 beste sailetan, 3 zabaltegin, bate zuzendari berrietan, Horizontes Latinosen, eta bar. Alderaketa bate eginez. Zer esan dezakegu
bueno, Espainiako zinearen presentzia behar da pixka bat jetxi da 2015arekin konparatuta, orduan 11 egon ziren, aurten 8 jetxi gara, baina nola nahi ere, datu onak direla esango nuke sektorearentzat. Ba, adibidez, 2014koarekin alderatuta, 2014an 6 izan ziren, 13an ere bai, beraz, pozik gaude Espainiar zineak zinemaldi honetan dokan presentziarekin. Rodajeen kopuru aurten jetxi egin da, 19 jetxi da, 2015ekin alderatuta beti ere. Hoietatik, izenburu hoietatik, 104 guztira, 104 rodaje, erdiak dokumentalak dira. 72 fikziozkoak, 70 dokumentalak. Koproduzioak ere dexente jetxi dira. Ze herrialdeekin egin dira koproduzioak Frantzia, Mexiko, Argentina eta gero Alemania, Suiza, Kolombia, Amerikako Estatu Batuak. Espero dezagun urte amaierarako rodaje gehiago izatea, baina aurrera dezakegu nik uste 18,7 hori izango dela murrizketa. Zehatzago esateko 18,7. Batez besteko aurrekontua martxan jarri diren film hoiena guztiena, 1,75 milioi euro dokumentalak barne. Ikan datua joango bagina 2,8ko datua izango litzateke fikzioari dagokionez. Baina, esan dudana, dokumentalak dana kontuan hartuta 1,75 milioitan gaude, pixka bat gorago joan den urtekoarekin alderatuta. Orduan datua 1,3 milioi euroko izan zen. Takila datuak, interesgarriak izaten baitira. Bueno, batzutan eztabaidatuak ere bai. Ea nola bukatuko dugun urtea. Takila, oro har, gora egiten ari da. 906 milioi euro jaso dira orain arte, 73 milioi, 8ko igoera gertatu da, beraz, takila oro har hartuta. Espainiako filmaren, zinearen takila, 14koa da. Bai, 8 gora egin du takilak oro har, era guztitako estreinaldiak. Danak hartu ditugu kontuan. Takila orokorra. 405,7 milioi euro. Eta horretatik 14 dira 57 milioi euro, beraz. Espainiako zineak eman duena. Ez dut uste kuota txarra denik. Joan den urtean, garai hontan 13 inguru geneuzkan, aurrekoan 12, 2016an fuertekin genion, gogor kin genion, titulu garrantzitsok egon ziren, lehen hilabeteetan takilan, 8 años catalanes, 100 años de... Perdón, Quique, el amor se hace... Bueno, apirila inguru horretan 19 geunden, orain 14 jetxi gara, baina noski titulu oso garrantzitsua dauzkagu estreinatzeko, horietako batzuk hemen deskubritzen ari zarete. Ez gara igarleak, baina joan den urtean gogoan daukat pixkate arriskatu ginela eta, bueno, aurreratu genuen 120 emokatuko genuen, bueno, aurten ere nik uste hortxe biliko garela,
2015 bezala buka dezakegula esan dezakegu. 2014an etorri izan 8 apellidos baskoz eta ordun kuotak gora egin zuen, baina esango nuke 20 inguru bukatuko dugula urtean. Joan den urtean, garai hontan 13-12an geunden, eta ia 20an bukatu nuen. Zergatik bat titulu asko geratzen direlako, titulu dexente geratzen direlako, eta bueno, hori oso ohikoa da, zinemaldia, eta gero, hemengo titulo batzuk, izenburu batzuk estrainatzea. Eta, bueno, bestelakoak ere bai, zinemaldian egonez arren, etorriko direnak. El futuro no es lo que era, el hombre de las 1000 caras, etorriko da Laster. 30ean El tiempo de los monstruos etorriko da. Irailaren 30ean Vientos de La Habana, estrenatuko da baita ere 30ean La Reconquista ere bai. Urriaren 7an Un monstruo viene a verme, La próxima de piel, urriaren 21ean, eta bar, que Dios nos perdone ere, zinemaldian dago. Eta urriaren 28ean etorriko da, eta gero Las furias, no cumples al karma de lo que te pasa por gilipollas, Las reinas de España, Los últimos de Filipinas, Villa Viciosa de al lado, hoi guztiak azken hilekoan etorriko dira, 3 hilekoan, eta espero dezagun horregatikan urtea 120 inguruan sartzea. 10 pelikula ikusienak dira Palmeras en la nieve, Lentuan, 100 años de perdón, Quique el amor se hace, orain sartu da Cuerpo de élite, 8 apellidos catalanes, Tipizape, Julieta, El pregón, Toro y El olivo. El olivo, hoi dira rekaudazio handiena izan dutenak Espainiako zinean. Uste dut gutxi gora bera, datu guztiak eman dizkizuela Ramonek, esan duela gainerakoa. Carlos Juarezek beste ikuspegi hori emango digu, Espainiako zineari buruzkoa, erkidego ezberdinetako industrien ikuspegitik. Lehenbizikoa Madrid izango litzateke, uste dut, 2. Katalunia, 3. Andaluzia, 4. Euskadi, ekoizpenaren arabera beti ere. Zalantzatxoren bat zegoen eta horri erantzun nahi nieke. Aurrekontu eta hitz egiten dugunean, jakin behar duzue aurrekontuak bera egin dutela erkidegoetan. Autonomietako ekoizpenak iturri estataletaera ere jo behar izaten du, eta hori gero eta zailagoa gertatzen da. Eta azkenean, zenbait ekoizpen ez dira aurrera ateratzen, estatutik datozen kopuruak gero eta txikiagoa direlako. Zinearen krisia askoz gehiago nabaritu da erkidegoetan. Deigarria da, zinearen negozioa gero eta handiagoa dela mundu zabalean, 38 milioi dolar gainditu dira. Txinan ere zinearen eskaera gora egiten ari da, baina hemen aldiz, badirudi ez dugula sektore hau sinisten, prestigioen aldetik bai mantendu nahi dugu, baina uste dugu, pixu bat behar dula alderdi ekonomikotik lehentasun bihur dadin politikarientzat. Horrek ziurgabetasun handia ekartzen dio sektoreari. Euskal filmeak Televisión Espainoaren babesa behar dute edo ikarena, eta loreak bezalako filmek ezingo zuten aurrera egin Televisión Espainola edo ETV atzean izan ez balitu. Aurrekontuak txikiagoa dira gaur egun, baina menpekotasuna krisiaren ondoren pasatu gara 2010ean 3,2 milioi eurotik
eta aurten 1,8 milioi euro. Hori izan da murrizketa. Beraz, Euskal Ekoizpenek edo baliabide gutxiago izan dituzte, edo film gutxiago egin dira. Telebizetara jotzen baldin badugu gauza berbera gertatzen da. ETBren murrizketa dexentekoa izan da, ekoizpenera 6% bideratzen du, baina hori gastu orokorrekin aurrekontu orokorrekin lotuta dago. Horregatikan Euskadin egiten diren filmei baliabide gutxiago ematen die ETBek. Nik uste du sektore honetan sinetsi beharra daukagu. Lortu behar dugu politikariek sinistea lehentasunezkoa izan beharko duela. Frantzian gertatzen da bezala. 1.000 milioi euro bideratzen dira ekoizpenera, edo Italiaren kasuan 400 milioi euro. Ez dut esango Espainiak ze zifra ematen duen, ze, benetan nahiko barrigarria da beste hauen aldean. Baina benetan eta serio uste dut aurkitu beharra daukagula politikaren arloan gure sektorean sinisten duen jendea, denbora daukagu, sektorea ulertzen duena ere bai, eta indarra daukana beste ministerioekin koordinazio lan egiteko. Nik uste dut talentua badaukagula mundu zabalean lehiatzeko. 4 puntu aipatu ditugu, batasuna, finantziazioa, nazioartekotzea eta formakuntza. 4 hoietan lanean dihar dugu. Batasuna bukaerarako utziko dut. Ze finantziazioa zitzein beharra dago. Zazpigarren aldarrikapena izango litzateke, diru laguntzen eredu beri hori behingoz bukatzea nahiko genuke. Badago zifra bat, 30 milioi euroko aurrekontua zegoen laguntza orokorretarako, beti proiektuen araberako metraje luzeko ekoizpenetan. 20 ordainduta dago, baina falta dena Kafkaren gaztelura eraman gaitu, eta ez zaigu leku horretan bizitzea gustatzen ikusentzunezkoen sektorean. Esatera noana garrantzitsua da. Uztailaren amaieran, Europar Batasunaren inposizioaren ondorioz, defizita gainditutzaren ondorioz, gastua murrizten saiatu behartzen, eta presupuestuen ejekuzioa atzeratu zen, mugatu zen, eta nola ez, IKak horren eragina, horren ondorio ikusi du. Zein izan da ondorio hori? Ikuspegi orokor batetik. Naiz eta aurrekontuetan egon, ezin erabili izan dira funts horiek erabili. Praktikan, prozesuan zeuden diru laguntzak izoztuta geratu dira. Eta baimen bat behar dute ministro kontseiluaren baimena, hain zuzen ere. Hitza eman digute, estatu kulturaren, estatu idazkaritzarena, haien hitza daukagu, baimen hori iritsiko dela esan digute, ez dagoela inolako arazorik, hori horrela izan dadin, baina gaur, esan beharra daukagu, diru laguntzen parte bat blokeo gora batean daudela, eta jardunean dagoen ministro kontseiluak desblokeatu behar du, 10 milioi
10 milioi dira. 133. Guztiaren 133. Esan bezala, estatu idazkariak, estatu ordezkariak, esan zigun, ez daukagula kezkatu beharrik, gaia konponduta zegoela, eta naiz eta ministro kontseiluak baimendu behar zuen, ez zala arazorik egongo. Horregatik esaten dugunean eta azpimarratzen dugunean, egin nahi dugula, alde egin nahi dugula administraziotik, ezin da. Ezin gara beldur horrekin bizi, dirurik egongote da, aurrekontuetan egongote da, baimendu ote dute parlamentuaren oniritzia dauka, eta senatuarena itzuli da kongresura, bai. Orain, gobernuak ikari emango dio, ikak eskuragarri eukiko du, ezin gara horrela bizi. Aldagai asko daude guztian, eta orain beste bat gehiago daukagu, alegia, ze aukera dauden orain eta 4 urte barru, jarduneko gobernoi dagozkien aldagaiak. Kasi hobe litzateke Bruselara joatea, eta zuzenean Bruselaren menpe egotea, guretzat egokiago litzateke, baina badaukagu partidu bat gobernuan dagoena zinea industri moduen ulertzen ez duena edo sinisten ez duena, naiz eta leku guztietan ikusle gehiago dagoen, une honetan, gobernu kontseilu, ministro kontseilu baten beharra daukagu, eta haien onespenaren beharra daukagu. Hau puzle burokratiko bat da, eta horrek pragara garamatza, berriz esango dut, Kafkaren gaztelura. Gauzak egingo baditugu. Jarrai genezake, beste gauza asko aipatzen, baina beste zerbait aipatu nahi dut, telebista kanalei eragiten diena. Kanal publikoei. Mediaset polo mediatiko bat daukagu, Antena 3 media da, bigarrena eta hirugarrena telefonika da. Laugarren poloa, oraindik ez da existitzen, baino existu beharko luke. Zuzen ere, telebista publiko guztiak bat hartuta. Ez da posible bakoitza bere aldetik joatea. Ze ez dago nahikoa diru proiektuak batzeko. Televisión espainolak ohitu beharra dauka, gainerako telebistekin lan egiten, zenbait kasutan ez da elkarlanean aritzen, beste batzutan bai, eta beraz Espainia anitz bat behar dugu, non Madrid eta Bartzelonan ez dauden ekoizlek berdin lan egin dezaten industriaren, Espainiako industrian bezala lan egiten dutenak. Horri lotuta, egia da azken urteotan, egoera aldatu egin dela. Telebistei begira ari naiz. Badakizue ez bakarrik hemen, mundu zabalean, finantziazio bide asko, zineri dagokionez, telebistatatik iristen zaigula. Lehen, diru gehienen atera duten tituluen kasuan, 180, telebista pribatuak ekoitziak dira, baina hori ez da 2016ko datu bat, hori gertatu zen 2015an, eta bar. Telebista publikoetako aurrekontuak murrizten joan direnez, Televisión Espainolak adibidez, pixua galtzea filmen ekoizpenari dagokionez. Operatzaile berriak sortu izana,
lan ona egiten ari dira, zine berria sortzen ari dira, eta ondo joaten ari zaie, baina hor pixka bate desoreka bat sortzen ari da. Normala da, telebista pribatuak etekinak bilatzea, ekoizpenetan eta izenburu berrietan, titulu berrietan. Zer gertatzen da? Telebista publikoek bestelako bokazio bat izan behar zuten, arrisku gehiago hartu behar zituzten, talentu berriei bidea egin bertzitzaien, hizkuntzako ofizialetako zineari sarbidea eman behar zitzaien, Latinoamerikarekin bat egin behar zen, horre guztiak bera egin du. Beraz nik uste dut alde hori berreskuratu beharko genukela eta horrela zine anitzagoa izango genukela, guztiontzat ona izango litzateke hori. Telebisten finantziazioari begira sendotasun bat behar dugu, horrela saiatuko baitira hizkuntza ezberdinak, aniztasuna, talentu berriak txertatzeko. Eta ez bakarrikan film komertzialak bilatzeko, behar bada bestelako zine minoritarioagoa bultzatu beharko lukete. Azken urteotan ikusten ari gara telebista pribatuak ondo egiten ari direla gauzak, baina presentzia txikiagoa daukatela telebista publikoek. Ez euren borondatez. Datorren asteazkenean, Televisión Espainolaren prentsaurrekoan plaka bat emango zaio industriaren izenean, ekoizleen izenean, Televisión Espainolari. Zergatik, ze TVek 60 urte beteko ditu horten, eta Espainiako zinea, Televisión Espainolari gabe, elitzateke izango guk ezagutzen dugun zinea. Eta nik uste dute hori estimatu behar dela, eta horregatik plaka bat, oroigarri bat emango diegu, eta gure eskerrona adirazi nahi diogu kanal publikoari. Gai gehiago ekar genitzake, nazioartekotzea adibidez, proiektu handiak dauzkagu, beste batzuk egin dira, Madrid Screenings adibidez, azaroan, Sevillako zinemaldiarekin bat eginez, merkatu berri bat egongo da Sevillan, telebista saioak saltzera bideratuak, dokumental merkatu bat ere proiektuan daukagu, eta formakuntza aurrengo baterako utziko dugu, baina bada zerbait funtsezkoa dena, eta horrekin itxi nahi nuke saio hau. Batasunaren gaia. Batasuna aipatzen dugunean ez da bakarrikan Espainiar ekoizleen batasuna FAPAE barruan. Ikusezkuneko industriak espainieraz jarduten dutenak edo hizkuntza koofizialetan lan egiten dutenak merkatu bakarra bezala hartu behar dugu. Argentina, Chile, Portugal, horiekin guztiekin hitz egin behar dugu. Denek egiten baitute posible merkatu hori. Torontotik nator, Donostian nago, filmen zerrenda hartzen baldin bat dugu, Espainiera egin daudenak, bikainak benetan, konturatzen gara, herrialde ezberdinetan egindako industria hori, idioma, hizkuntza bera erabiliz, benetan, egingarria dela, posible dela, eta horretan lan egin beharko genukela. Bukatzeko, zinea, lankidek esan duten bezala, asko aldatu da. Zinemaldi honek ez daukaz ikusik Pilar Olaskoagak egiten zuenarekin, edo Luis Gaskak egiten zuenarekin. Bi horiek datozkit burura hastapen haietatik, niona etorri nintzen hasierako haietatik. Ez dauka zer ikusirik.
Eta aldiz, industrian jarraitzen dugu azpimarratzen, behin eta berriz esaten, edo lan egiten parametro berberen arabera aldatu beharra daukagu. Astindu bat eman behar diogu horri guztiari, industriak bizi iraungo badu. Zein da industriaren helburua? Oso argia da. Gure profesionalek, sortzaileek lan egiteko modua egin dezaten, lan egitea guk ere ekoizleek, gidoilariek, zuzendariek, aktorek guztiek, gure ikuspegia eskaintzeko gai izan gaitezen, mundua, bizitza nolakoa den esaterakoan fapae, inoiz baino gehiago, hori ikuspegi anitz hoiek eskaintzeko prest dago, irrikitan dago, ikusentzunezkoen arloan. Galderaren bat baldin badaukazue, asko hitz egin dugu. Carballo naiz, zauzen hau zuen. Datu bat urtez urte ikusten dugu, azken 10 urteotan behintzat bai. Ekoizpenaren ia 50 metraje luzekoetan dokumentalak dira. Uste dut hau nahiko tipikoa dela Europako beste herrialdetan ere. Nahiko nuke publikoki izatea Espainian zergatik sortzen den hainbeste dokumental Espainian. Ez da tipikoa, bai, nik uste leku guztietan egiten dela. 50%? Dokumental guztiak ez dira beti konputatzen edo neurtzen errodajeak martxan jartzen direnean. Hemen ez dago lerrozeaz bat horregatik dokumental guztiek ikan abia puntuaren berri ematen dute. Horrek distortzionatu egiten du egoera. Oie guztiak zinema esplotaziorako pentsatu daude? Ba ez. Baina, diru laguntza batzuetara sarbidea izango badute, errodajaren hasiera markatu behar dute. Baina, argi dago, horiek ez direla gero zinemaretara joango, baizik eta telebizatara. Urrengo kontua. Zergatik ikusten dugu hain dokumental gutxi, kate publikoetan, kanal publikoetan bat telebizio espainolan, asteazkenean galdetu dezakezu hori. Orain arte ez dut ikusi aretoan, baina Enrique Cerezo ikusi dut orain hemen, asko dauka berak esateko, ze hor badago, oraindik ere gai bat, behin da berriro ateratzen dena. Kopia pribatuaren eskubidea, gustatuko litzateke bera hurbiltzea eta zuei horren berri ematea. Ze nik uste dut gai hori, giltzarri dela industriak egitekoen artean daukan horri dagokionez. Egun on guztioi. Beti da interesgarria gaia aipatzea. Esan nahi dizudan gauza bakarra da, legegintzaldi honen hasieran erakizan kopia pribatua atzera botatzea, guk errekurtso bat jarri genuen, erabaki hori, horren aurrean, eta orain dela aste batzuk, Luxemburgok arrazoi eman zigun, hori da denok nahi genuena eta espero genuena. Ez dakigu zer gertatuko den azken 4 urte horrekin, ez baitugu ezer jaso kopia pribatu horren ondorioz. Luxemburgoko epai horren ondorioz, espero dezagun, beste neurri batzuk hartzea, orain 4 urte kendu ziguten hori berrez hartzea, tramite azkarra izatea espero dezagun, epaiketa ibili gabe, eta baita ere espero dugu gobernuak akats larri hori aitortzea 50.000 aldiz esan zaio kertzeu dela, baina hemen badirudi Europako joera guztien kontra joan behar dutela, badirudi Europarra garela bakarrik interesatzen
zaigun gauzetan, horixe besterik ezin dezakete esan, kopia pribatuari dagokionez. Espero dezagun denbora gutxi barru, orain dela urte kendu ziguten egoera hartan egotea. Eskerrik asko, Enrique. Horrekontua bataz bestean 1,6koa zela, joan den urtekoarekin horretuta. Ez alderantziz, 1,3tik 1,6ra igo eginda, ez jaitsi. Bai, 2015koarekin alderatuta, 1,3tik 1,6ra igo da. Baina hor dokumentalak sartzen dira baitare, Horregatik distortzio mailaren bat badago ikaren datuekiko. Arke 2,8an jartzen baitu batez besteko aurrekontu hori, baina haiek fikzioa hitz egiten dute. Egunon. Kafkaren gaztelua aipatzen duzu. Kafka jauna burokrazia hitz egiten duzu. Bueno, burokraziaren ondorioz zinea hilingo da, edo Espainiako burokraziaren gatikan, edo Peperen gatikan. Ez, Kafkaren gaztelua aipatu dut. Industriek oro har irizpide industrialek erabiltzen dute. Eta horiek negozio eskoletan ikasten dira. Gero, industriak egokitu behar izaten du administrazioaren baliabidetara, tresnetara. Ikuste esan dezakegula, ezta? Guk askotan rodaje bat bukatzen dugunean, kontuak baina auditatuta eramaten ditugu, auditoria horrek hori dakien horretek egin da dago, baina askotan administrazioak ez ditu onartzen auditorio hori, zergatik beste irizpide bat daukalako. Nik ez dakit estatu guztiak egiten duen hori, edo estatuaren parte bat. Guk esaten duguna da. Hau, gero eta komplikatuago gertatzen zaigu. Orain dara gutxi, inoiz telebista egin gabeko ekoizle bat, zinean bakarrikan aritua zen ordura arte, ekoizle handi bat da, Berak esaten zian, tira, telesail baten lehen rodajea hasi dut, eta asko pentsatu beharko dut zinera itzultzen izanela. Ez, telebistan, zu badakizun ordan zure nagusia, irizpideek bat egiten duten ala ez, adostasun batera heltzen zara, ez dago zailtasun eragozpen handirik, baina aldiz, kontuak hartuta administraren gana joaten zarenean, aurki dezakezu 3 urte geroago, interventore batek, kontu hartzaile batek, auditore batek, esan dezakela, hau ez. Eta diru hori itzuli behar izatea. Eta hori oso konplexua da, oso zaila da horrela lan egitea. Industria bat izateko ziurtasuna beharrezkoa da. Ezinbestekoa da, ziurtasuna. Bestela industria hori ez da existitzen. Estatu Batuetan, zalantzak ateratzen dituzunean, ekoizpenei lotuta, ezin dute sinetsi enpresa buru batentzat ez da negozio izaten proiektu aurre egitea. Ez dakit konfirmatu dezakezuen joan den urtera arteko pantalla kuota zenbatekoa zen 12-13, bai, aurten baino puntu bat gutxiago. Aurten 14an gaude, esan dudan bezala. Eta joan den urtean 12-13 bitarte hortan zegoen. 12-13 artean. Ez daukagu datu zehatza.
Bai, begiratuko dugu eta emango dizugu datu zehatza. Bai, galdera oso simple bat. Zuei entzun eta gero, orain kontatzeko edalontzia zer dago, erdi betea edo erdi hutsa. Erdi betea, beste arrazoi bategatik. Azken egunotan, zera ikusi dut? Bueno, ikusi ditut Espainiar film batzuk, Pere Portabellarekin hasita Toronton, Carlos Saurera, beste historiko bat, La Jota egin zuena, eta ikusi dut baita ere. Zuzendari bihurtuen aktore hori, eta nik uste dut bikainak direla. Atzo, hemen ikusi ditut baita ere, beraz, hori ezin dugu ahaztu. Filmek film onak izan behar dute, eta intereseko gertatu behar zaigu. Bueno, gainerakoan arazoa sortuko dira, aurrera atzera ibili beharko dugu, baina pelikula onak behar ditugu, film onak behar ditugu, uzta ona behar dugu, eta egon badago. Beraz, edalontzia erdi betea dago. Askotan, estadistikak epaitu egiten ditugu, datuak epaitu egiten ditugu, eta datuak irristakorrak dira. Aurrekontu ez ari garenean, ez batez besteko ez ari garenean, film bat egiteko. Ba, ez da gauza bera. Telebista kanal pribatu bat daukaten hoiena, ez da, kanal publikoa daukatenen aurrekontu bera. Aurrekontuak altuago izan behar du ezinbestean? Ez, esaten ari nezena da, ez dala gauza bera, ezin direla alderatu. Beraz, azpi estadistikak sortu beharko genituzke? Ikusteko zenolako ibilbide egiten ari diren, gertatzen ari den. Nik adibide bat eman nahi dizuet. Aurtengo film bati buruzkoa. Psikonautas filma, Aneziko animazio zinemaldian. Gurekin hitz egiten zuen jendea konturatzen zenean ze ekoizpen maila geneukan, ezin zuen sinetsi halako produktu prestigiotsua aurrekontu horrekin egin genezakela, ezin zuten sinetsi. Talento ikaragarria da Espainian, baina berdintasun maila batean lehiatzea falta zaigu. Frantzian mila baldin badaukate, eta euren merkatuan irabazten baldin badiegu, zerbait ondo egiten ari gara. Baina, arazoa da, atzean ez daukagula industria honetan sinesten duen jendea. Tamalgarria da, baina hala da. Espero dezagun, gobernu berrian merezi duen norbait izatea. Ordu eta la ordenean alde egin behar daukagu. Azkar, bai. Zutik nago, bai. Hasi berria naiz, ekoiztetxe bat daukagu, dokumentaleko iztetxea arazo asko ikusten ari naiz, finantziazioa aurkitzeko adibidez, edo irtera aurkitzeko, edo esateko sarbidea aurkitzeko, zailtasun asko aurkitzen ari naiz. Kanpoan begira hasi naiz, Espainian kasi ezinezkoa gertatzen ari zait. Baduzu gomendiorik? Ni bezalako gazte jendea mundu honetan abiatzen saiatzen ari garena. Zureko iztetxea hemen dago, Euskadin? Bai? Gomendioa moral handia izatea. Aipatu dugu. Arazo nagusia da ez dagoela telebistetan hoietako lekurik. Finantziazio iturri nagusiak baldin badira alde batetik telebisten parte hartzea eta bestetik diru laguntza publikoak, eta telebistek ez badute parte hartzen, dokumentaletan ez daukatelako tarterik. Eta diru laguntza lerro batzuk desagertu ere egin direnez. Bitxia da, ez? Hizkuntzako ofizialen laguntza
ere desagertu zen. Askotan esaten digute hori bai, desagertu, ez dira desagertu, baina dirurik ez dagoela, dotaziorik ez dagoela, partidarik ez dagoela. Gauza antzeko bat gertatzen da animazioarekin. Animazio telesaili dagokienez, zeuden diru laguntza hildo berria, baina une honetan 0 euro daude partida horietan. TV Moviak egiteko ere, gauza bera, partida horrek 0 euro dauzka. Beraz, batzutan reklamazioak egiten dizkiegu, telebista pribatuei, babesa eskatzen diegu, eta bar. Egia da, euren esplotazio kontuak onak direla, azken urteotan, baina parte hartze konpromiso betetzen ari dira. Behar duguna da, gainerakoentzako dotazioak berreskuratzea, telebista publikoetakoak, alegia. Denbora gutxi barru, Ibaiaren txosten bat ezagutuko duzue, ikusteko zenolako eragin ekonomikoa daukan film industriak. Eta hor ikusten da, azken 4 urteotan, iturri publikoak 50% jetxi direla, krisi egoeran gaudela esaten digute, hori badakigu, noski, kalean ikusten dugu. Baina beste sektoretan ez da halako murrizketarik egin, 50%koa ez. Eta, berriz eskatu beharko dugu, alderdi politikoen egitarauetan, programatan ikusten den bezala, zinea estrategikoa dela herrialde baten kulturarako. Denek bat egiten dute horretan. Nik uste dute ziurrenik ala sentitzen dutela. Ez dut uste, gainatzen ari direnik, baina behar deguna da horrek aurrekontuetan islada bat izatea. Nik uste dute gure kasuan egoera edo portzentaia asko handiagoa dela. Hala ere foro batzuk badaude ostegunekoa interesgarria izango da. Azken urteotan ondo funtzionatzen ari da eta aurkezten diren proiektu asko aurrera ateratzen ari dira, kasu batzuetan koprodukzioan. Beraz, bada beste galderarik? Eskerrik asko, ona hurbiltzeagatik, zuen galderengatik eta hurren arte, eskerrik asko.